Bai, bueno, hor dakar da, ez duzu esan, nok denunzioa ben. Toiko zuzetan esan bieres, badozu Ez, gure. bai, hoxe esan. Hauzoko izan da. Hauzoko izan da. Feliciano Lebario. Feliciano Lebario, biharna Azurmendi. Feliciano Lebario, Azurmendi. Hori izan, Durangoko udaletxien gorreuni administratibo esaten dana, escribienti ero. Gerra Hurrien. Hori izan kintakolumnistie, da Durangon Kampo Santuen, fusiletako san hori da horrek. Eskapoi, bate gordea ben hori. Salbo izan. Bai, salbo izan. Eta gero behorre, hori izan... Hori oso gitzumak, gure itxak horraz, traten morik esekul izan honekin. Ez honik ez txarri. Eta beriko izien, horret? Hori zeitik esartzen zen hori? Ba, haitek berrizko barberizan, Ferminen barberizan, haitek ezaban etxuri zeo zer, horren etxien, bat ematzuk gorde eta ete dugu esan, zerbait jolako gauza txikizin bat ezaban. Horre pikin da benbestez. Baina gero, anon zen ematek txibeutzen horri. Da hortik. Hortik, da horre horako zozak. Hortik sartu duen. Amorruak zer dakarren, ez da? En cambio... Gero berbait egin zen gure gara gizunei. Bai.